Hernani Burujabe esan dezakegu partaidetza modu berritzaile badala, udalgintza egiteko modu berritzaile bat badala, baina azken batean da tokiko garapena egiteko modu bat. Herriko ekonomia dinamizatzeko modu bat ere bada, ez? Ze helburua da burujabetza klabeetan lan egitea tokiko ekonomia bultzatuz eta nola modu parte hartzaile batean egiten egian bezala, ez? Mahai bat eratzen da, nun udala, herriko eragileak eta herritarrak beraiek dauden, eta mahai horren helburua da plan estrategiko bat sortzea. Plan estrategiko horrek bere baitan izango duguna da, sektore hortan Hernanin dauden beharren identifikazioa eta behar horiei nola erantzungo ahal izango zaien, ez? Eta hortik sortzen dira gero martxan jartzen diren proiektu desberdinak. Enerkon da herri ekimenetik sortutako kooperatiba bat. Hernanin jaioa eta Hernaniko biztanletzat autolaguntza tresna bat izan nahi duen kooperatiba bat. Transizio energetiko prozesu honetan. Gehien bat eta arreta berezi bat jarriz egoera ahulenean dauden persona eta kolektibongantz. Komunitate energetikoak maila lokalean sortzearen garrantzia erabakitzeko gai oso garrantzitsuak daudelako energiaren inguruan da, eta orduan erabakitze puntu horiek edo herritarren esku egon behar dira, da guregatik aldaneta gertuena. Eta komunitate energetikoek hori ahalbideratzen du, ez? Energiaren inguruko hainbat erabaki garrantzitsu hartu beharko ditugu bai edo bai, urte gutxiren barruan, hor daude bai berriztagarrien proiektu handiak, gure eredu energetikoa nondik nora joango dan, eta hor bide gurutzan gaude, edo guk hartzen ditugu erabakiak, herritarrok, edo gugandik oso urrun dauden erabakitze puntutan hartuko dira, eta ez noski gure interesak edo herritarren interesak begiratuz, baizik eta beste interes ekonomiko batzuren pean hartuko dituzte erabaki horiek. Horregatik hasi ginen bilera batzuk egiten eta azkenean iritsi ginen adostasun batera posiblea zala zerbait egitea arlo honetan eta posibilitate hortan sortu zen Enerkon kooperatiba bezala. Hernaniko komunitate energetikoaren kasuan nahi izan dugu bertan parte hartzea Hernanin osatzen dugun eragile guztiok. Eragilea zitzaiten gaudenean bai herritarretatik hasita, erakunde publikoak, Hernaniko erakunde publikoak, kasu honetan Hernaniko udalak eta Ereñotzuko auzo udalak, eragile garrantzitsu bezala, beste Hernaniko enpresa ertain eta txikiak, kultur elkarteak, kirol elkarteak, hau da, Hernaniko sare soziala edo osatzen dugun denok, hartu behar dugu komunitate honetan parte, nahi badugu denon interesak aurrera ateratzea. Udaletxeak ere pentsatzen dugu Enerkon kontuan hartu behar dugula zeren herritarren parte baten ahotsa gure bitartez eraman dezakegu behar den lekura eta udaletxea izango litzake leku horietako bat. Energi maila osatu genuen, kolaborazio publiko herritarra bultzatzeko asmoz, ez dezala bakarrik udalak egin dezala proiektuak, baizik eta behar da herritarren parte hartzea, horregatik da kolaborazio publiko herritarra. Ordu, udalak eta herritarrak osatzen dute maila momentu honetan. Udalak bere plan estrategikoa ditu, bere energia plana du, bere ekintza plana du, eta herritarrak antolatuta kooperatiba baten barruan, Enerkon du izena, badauka bere plan estrategikoa baita ere. Energia mahai horretan adostu gendun, elkarlana posiblea zala, bete behar hau nolabait izateko bai. Eta hortikan ikusi dugu zein beharrezkoa den aholkularitza prozesu hau. Gure bazkidei zergatik momentu honetan da egoera konkretu honetan, momentu honetan gasaren prezio asko igo delako eta edo energia oso garesti delako. Eta azkenean izan da zerbitzu bat Enerkonen bidez kudeatu dana, udal zerbitzu bat emanez. Segurenik hori izan da Enerkonetik jaso dugun feedback, erantzunik
aberasgarriena, ez? Jendea sentin dezala gai, behin enerkonen sartuta eta berain dinamaiketan, aldua sentitzen da energiaren inguruko bere iritzi propioa izateko. Bai faktura bat edo kontratu bat negoziatzeko orduan, edo energiaren inguruko beste alorretan bere iritzi propioa izateko, ez? Esan beharra dago, 260 familia asaldu zirela energia bulegotik, lehendabiziko hiruhilekoetan, eta 250.000 euroko aurrerapena lortu zala bakarrik aholkularitza energetiko horrekin eta modifikatuz kontratua. Prozesu hauetan gertatzen da ohikoa den moduan, ematen du herritarrok alde batera uzten gaituztela gure ez jakintasunaren kontu eta dakiten gutxi batzuk omen dira zer dan guretzako ona eta horien esku utzi behar dugu. Guk pentsatzen dugu ez da izan behar denetan aditua, baino puntu klabe batzuk edozeinek ulertzeko gai geanak jakinda, badaukagu nahiko erabakitzeko zer dan ondo eta zer ez energiaren inguruan. 3 pauso aurre ematen ditugu eta bat atzera egin behar dugu, ez? Ikasketa prozesu bada, momentuz zeinbait puntutan frustrazio txikiak ere egon daitezkenak, baina hainbestera ere ez ganak iritsi, ez? Uste denen partetik badagola borondatea handi bat, aurrea joan daidin, eta orduan uste gauden sektoretan, gauden eragileek ondo ulertzen dugula parean da honak zer eskatzen digun, ez? Orduan, momentu hortan gaude eta zailtasun emaitza honak ematen ari da.